Argiaren podcastak. Maria Sunlanda entzungo dugu. Baina, dudik gabe eskolari dagokion ikuste dut irakurketaz formatzea, nik uste dut erantzukizun handienetako bat da, hortik atera daitezela irakurle, gaitasun linguistiko eta gaitasun literarioarekin. Beharra askoa da. Eskolaren egiteko ikasleak irakurtzaletzea ez da erronka makala? Ez da makala, baina bai funtsezkoa. Maria Sunlandak zioen bezala, erantzunkizuna badauka horretan eskolak eta lehentasunezko gai izan beharko luke. Eta ez altzaio asko eskatzen eskolari, ez dakit non geratzen da gurasoaren papera? Bueno, hori eztabaida klasikoa da, ez? Ez ote dugun dena gehiegi delegatzen, eta beste arlo batzuetan ere bai. Argi dago, eziketan denek dutela rol importantea, eta berez hezkuntza komunitatea hori da, ez? Denek elkarrekin tiratzea, bai etxetik, bai eskolatik, eta bai behar den lekutik. Ni naiz beti esaten duena, eskolari dana eskatzen zaiona, eta ez da hola eskubiderik. Eskolari ditzen zaio, ateatzea hortik, iritar ja perfectoa, kala familia tripagora. Eta besteak ere, baina eskolatik atera behar dute, ekologistak, feministak, irakurzales, ez. Baina benetan irakurzaletasuna egitutezek benetan bere funtziotako bada eskola, funtzio soziala ateratzea. Gazteak alfabetizatuta edo gehiago, hau da, ondo jakinteko irakurtzen eta idazten. Hori da, oina. Argiaren ekaineko larrunaren muina nola irakurtzaletu ikasleak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta hau Larrun podcasta da. Hilero, Argiarekin banatzen den Larrun aldizkariari ahotsa jarriko diogu. Gazteek gero eta gutxiago irakurtzen dutela edo ez dutela ja ezer irakurtzen, eskolan behartutakoaz gaindi jakina, eta idatzi ere, chat GPT gero eta testu hobeak idazteko kapazitatea daukan garaiotan, gero eta gutxiago ere idazten da. Eta ona gatoz gu, 16 horriko larrun hartuta, tendentzia esaten zaien horien aurka hain justu, Mikel Gartzia, kaixo eta ongi etorri. Kaixo. Argiako irakurle finak ezagundu hezkuntza gaietan burubelarri bilioi zarela, irakasle, hezkuntza proiektu eta inguruko eragilekin hartu emana badaukazu. Nonbaitetik hasteko irakurzaletasuna apaltzen ari alda, nola bizi dute hori irakasleek? Ez nizuke jakingo erantzuten, ze gainera belaunaldi errepikatzen den leloa izaten da, ez? Gaur egungo gaztek ez dute iaia irakurtzen. Baina egia da, pixka bat ikusten dudala, badagoela kezka zenaiko testu inguru disruptiboa bizi dugu, ez? Teknologia berriak dela, bizi erritmo oso azkarra, estimulu zaparra da, eta bai esaten da, kontzentratzeko eta gauzak patxadaz hartzeko gero eta zailtasun gehiago ditugula helduok eta dituztela baita ere bai aurrek eta ikasleko oroar. Ez alda betiko mantra hori Mariantzun Landak, ondoren entzungo dugun tarte honetan esaten zegoen bezala. Irakurzaletasuna betidanik ikusi dut lehen hezkuntzako mundu hortan, eta topaketatarako nezenean aurrekin eta danak diren entusiastak. Dudik gabe, eta heldua baina askoz gehiago irakurtzen dute umeak. Eske hori noiz izango dugu gizartean ere. Gurasoak esan ez, no leas tú. Tu hijo está leyendo en la escuela. Tu hijo erdi behartuta edo, baina askoz gehiago irakurtzen dute gurasoak baino. Beti gabiltzakon topiko horiek, baina topiko, pixka deprimenteak asko irakurtzen dute, eta gustora. Nik uste bakoitza bere moduan gustora. Esaten zuen lehen hezkuntzan asko irakurtzen dela, gero gutxiago, justukoago, kurrikulumak agintzen duelako dain itxia?
Bueno, izan daiteke, egia da DBH-en gauza asko gertatzen direla, ez bakarrik kurrikulumak, bueno, adoleszentzian erabezaroa ere hor dago, eta bueno, gauza eta aldaketa asko uste gertatzen direla, eta hor bai izan daiteke horrelako irakurketarekiko distantzia bat hartzea, eta beste gauza batzukiko ere bai, baina normalan gero berreskuratzen da. Gustoz egiten dan zerbait baldin bada, gero berreskuratu daiteke. Baina kurrikulumean badaude, hainbat liburu txertatuta barruraino, ez dakite zenbat belaunaldik segidean irakurtzen dituzten liburu berberak horiek bai segitzen dute, hala markatuta eta urtero irakurtzen. Ez dakit, nik uste denetik dagoela, ez? Asko dauka, zerikusi handia dauka irakaslearen borondate eta implikazioarekin, eta pixka bat jarraitzen baldin baditu nobedadeak, eta saiatzen baldin bada bestelako gauza batzuk sartzen irakurketa zerrendara, ez? Gaina gaur egun irakurketa planak ere egite dituzte ikastetxeetan. Denaren solaskidek esaten dutena da, naiz eta liburu batek funtzionatu, normalena dala ez funtzionatzea ez denentzako eta ez urtero, baina bueno, funtzionatuko balu ere probatu gauza ezberdinak, ez? Pixka batzuk ezagutzen duzu zure gela nolakoa den, ze ikasleak dituzun, eta eskaini, ez? Eskaini hor gauza ezberdinak, gustatu altzaizkienak, eta pixka bat probatu gauza ezberdinak. Horretarako, noski, solaskideek ere asko azpimarratzen da, irakasleak ere irakurri behar duela, eta irakurleak jakin behar duela. Nobedade guzti horien berri euki behar duela, ez? Bigarren solaskide bat entzungo dugu, Xabi Salaberria, irakasle Oiartzuarra, hango ikastolako liburu txokoaren arduraduna eta hainbat proiektuetan aritua. Segunetan nola landuzun urtetan zehar, eta batez ere ez, LH-en aurra dihoazten bezala, irakurketa behaiek zerrekin lotzen duten, eta askotan izaten da ebaluaketa batekin, lan batekin, ulermen fitxa batekin. Azkenean, hori ez, gehozuk esango diezu, beste literaturak aldatzen dizula bizitza eta irekitzea izkizula munduak, eta nahizun guztia esango zu, bino geho praktikan ez bazu hori jen, eta ez bazu benetan eskaintzen denbora bat gozatzeko, eta benetan liluratzeko, eta balin bada, liburu bat irakurtzen duten aldiro, gero zerbait iteko, hoi da irakurketa behientzat, orduan, eske hori behatzen da. Azterketari begirako irakurketak. Hala da, bai, bueno, zorionez, hemen Salaberriak aipatzen duen bezala, bestelako moduak ere badaude, ez? Azterketari begiratu gabe, denbora eskaini eta irakurtzeaz gozatzeko. Aipatu dugu, hango liburu txokoaren arduraduna da, hango ikastolan, ez dakite nola funtzionatzen dute, edo zer du bereizgarri zergatik gonbidatu zen nuen propio maingurura edo. Bueno, berak irakurketa txokoan aritzeaz gain, aurre filosofian ere aritzen da, argitaletxe bat ere badauka, 1595, bueno, asko kontrolatzen dulako gaia, eta batez ere asko aritzen delako gaiaren inguruan, ez? Zerren pixka bat aipatzeute baita ere solaskideek, aditu ere ez dago izan beharrik, eskaini denbora irakurtzeari eta gozatzeari, eta, bueno, azaltzen ditu berak, nolako irakurketa tailerrak egiten dituen eskolan, beti bilatzen dute pixka bat esperientzia bat, ez, partekatzea, horre gozamen bat partekatzea, eta bizitzea, eta gozamen horretatik bizituz, azkenan irakurketari hartzen zaiola horrelako gustua, ez, kontatzen du adibidez, mai inguruan, goizetan alfombraren bueltan isertzen direla, eta hor, irakurtzen dute, edo poesiaren bat, edo ipuinen bat, edo txandaka egite dute gero alako ekintzaren bat, eta ikaslek gogo bizi zartzen dutela momentu hori. Eta 10 urteko ikasle ezari da, esan nahi ez batzutan badirudi, ume txiki ezari gerala, baina ez 10 urteren bueltako ikaslekin egiten du hori adibidez. Bada gero, Euskal Autonomia Erkidegoan ez dago liburu zain figura derrigorturik, ez da Nafarroan ere, politikak edo beharko dira horretarako, beraiek propio Oiartzungo ikastolan daukate 10 urtera arteko lerro hori irakurketari lotuta. Bai, alaxe da, bai. Margina batzuen barruan jokatzea etortzen da kaso geroxeago, ez? 10 urtetik aurrera kurrikulumak pisu handiago hartzen duenean, Nora Uribe-Etxebarriak esaten zuen, ez? Hirugarren eta azken maikidea da hoxe entzungo duguna, bera ere irakaslea da, Irun Berrin, kurrikulumaz hizketan ari da, eta kurrikulumak eragiten dituen katramilak bezalatxu, beste 2 maikideak ere, ahotskorte honetan entzungo ditugu sasi hizketan atzetik elkar elikatzen, Uribe Etxebarria ari da ikasleekin egin ohi du alegina irakurtzen jartzeko, denbora eskaintzeko, baina berak esaten du kurrikuluma dela, nolabait ere traba ipintzen duena. Irakurtzen dut gelan, eta garbi izan da ere, batzutan sentsazioa dut. Igual denbora gehiagik, galtzen ari garenaren,
horrekin, hau, eta, ostras, tio, irakurtzen egia. Hitz egiten gozatzen, baina eskolak ez dauka denbora ikortako. Ordu hemen irakurtzen lasa eta hitz egiten inongo galderari gabe inda gero, ezer bete gabe gero. Baina hori leku batzutan nik uste martzen jarri dara. Bai, airea borrokatzen, baina ez da erresa. Baina handerino eta umetxoen gana aurkituko duzue problemarik handiena. Ezango dute baina eske hau eta hau, nola hartuko dugu orduak bat irakurteko bakoitzan eske ordutegia, baina hori... Da bila gauza inberrak, zer dakazu irakurketa plana, bina dakazu ezkidetza plana, eta dakazu ikatian plana, eta dakazu ezakize plana, eta denak inberduzu. Bai, eta gero, hor Nafarro nahi bez, badago irakurketa ordu bat derrigorrean kurrikulunak eskatzen duna. Badago ordu bat, astean, suposatzen dela, hortarako dela. Baina ez dago oso ondo definituta, ez? Baina gero kanpo froga datoz, eta ulermen estrategia horiek eta neurtzen dituztenak, eta hori ez bada entrenatu ere, hor zailtasunak ditugu. Orduan, badago hor jokatu behar da, ez? Ulermena, lanketa... Uribe Etxebarriak aipatzen zuen horretan sartuko gara, ez dugulako horretaz oraindik hitz egin, irakurzaletasuna baino gehiago, ulermen gaitasuna ere beste alor badelako, elkar loturik joan daitezkela pentsa genezake, baina bereizi beharreko bi kontu garrantzitsu dira. Bai, hala da. Lehenengo, aipatzen zuen, kortean aipatzen zuenaren arira, mesedez kurrikulumak arindu. Kurrikulumak arindu ditzatela behingoz, gauzei eta ikasgaiei benetako patxada zeltzeko. Eta gero, egiten zenian galderan inguruan, egia da, gauza ezberdina diela, eta ulermena bera lantzea, oso importantea dela. Eta horretarako, ariketak egin barko dira, ebaluazioak, eta denetik egin barko da, baina, horrek ez dukentzen, zuk esaten dezun bezala, elkar loturik doazen gauzak direla, eta irakurri ere, lasa irakurri eta gustura irakurri ere egin behar dela, ze horrek ere lagunduko du muskulo hori lantzen, ez? Eta lagunduko du literaturaren bidetik ere bai, irakurmena edo irakurritakoa ulertzeko gaitasuna, hobetzen. Ulermenean ere badatoz arazoak, PISA txostenaren emaitzak dira horien kasu ez, jaisten ari dela ulermen gaitasuna, seguraski ere, gero eta gutxiago irakurtzen delako, ez dakite hola hartu beharko genuken. Alde batetik PISA azterketen inguruko, azterketan bat ere egin ahalko genuke, baina, egia da, horrela baldin bada, eta ulermena jaistenari baldin bada, eta egia da azterketa batzuekala diotela, horren araberako barkatu erabakiak hartu beharko direla, ez? Hezkuntza sistemak ere ez dakite horren arabera funtzionatzen duen, ez? Nahikoa irakurtzeko espazioak eskaintzen aldiren ikastetxetan, nahikoa baliabide, gure solaskideen arabera ez, eta benetan hezkuntza politikak norabide horretan dauden, ez? Irakurtzera eta irakurketa indartzera zuzenduta. Era berean ere aipatzen da, ez? Eta maiingurukoek larrunean esaten dizuten, nola, akaso hiruhilekoa amaitzen ari denean eta orduak falta baldin badira, kurrikulumoak agintzen dituen kompetentzia horiek eskuratze bidean, klase batzuk, ordu batzuk behar badira, matematikari kendu beharrean irakurketari kendu izaiola. Bai, horrezatez zuen norak, ez? Ordu bete jartzen du kurrikulumean irakurketari eskaini behar zaiola, baina ez dago oso ondo definituta. Oso ondo definituta ez egoteak zesan nahi du, norbaitek irakasleak erabakitzen baldin badu, matematikan horri hau utxi geratu zaigu, eta horri bat utxik ezin du geratu matematikako liburuskan, kenduko diogu irakurketari, ez? Ordu bete hori. Hori horrela da, eta uste nahikoa jakina dela ikasgai batzuei, matematikari, zientziei, ingelesari sekulako garrantzia ematen zaiela, eta beste batzuk oso bigarren mailan geratzen direla, ez? Eta berriro ere, ari gera, hezkuntza sistemaz, eta hezkuntza sistema horren atzean dagoen hezkuntza politikaz, ez? Zeren ez dakit ikaslearen garapen orokorra benetan jartzen den erdigunean edo beste interes batzuk. Baina hala ere, gogor ere egin daiteke, aipatu dugu, Salaberriaren kasua edo, berak martxan daukan proiektua, oihartzunen daukaten proiektua aipatu duzulen, Uribe Etxebarria ere bai, haien tokitik ari dira gogor lanean, ez dakit proposamenik edo egin dizuten larrunean.
Bueno, esaten duzun hildo horretatik tiraka, zeren egia da ikasle mordoari direla, implikaziotik eta borondatetik hor lanean, korrontaren kontra lanean, esango genuke, beraien proposamena da, ezin duela izan zerbait individuala. Ezin duela izan irakasle baten harrikada. Izan behar duela, esan ditugun irakurketa plan hoietan, eta ikastetxearen plangintzan txertatutako zerbait, hezkuntza komunitate osoak babestuko duena, eta ordu betez egon behar baldin badute irakurtzen ikasleek bainungo ariketa eta ebaluaziorik egonez arren, denek babestutako zerbait izatea, kurrikuluma babestutako zerbait, eta irakasle guztiek bat eginik aurrera daramaten zerbait, zerbait sistematikoa izatea, ez harrikada bat. Ez dugu aipatu orain arte, Galtzagorri elkartean egintzen duten hitzordua, Maria Sunlanda, Salaberria, Nora Uribe Etxebarria, azken hori da bertako kidea, ez dakit, konta iguzu zer den Galtzagorri, zer egiten den bertan? Bai, Galtzagorri da aurreta gazte literatura elkartea eta gauza asko egiten da. Ziurren nik neuk ere ez dakite egiten duten guztia, baina ikastetxei begira adibidez irakasleak formatzen dituzte, irakurtzaletasunaren ikuspegiti, nobedadeak aurkezten dizkiete, aurreta gazte literaturan baze nobedade dauden, filtro bat pasataia da, ez? Eta pixka bat horrekin liburu horiekin zelanketa egin daiteken, eta nondik heldu daiteken, eta holako pista asko emate dituzte, eta adibidez solaskidek behin baino gehiagotan aipatzen dute mai inguruan Galtzagorri, zeren esaten dute berme handiko bitartekaria edo baliabidea dela, zeren hortik zerrendak egiterakoan lehen aipatzen genuen ez, nola egiten den liburu zerrenda ikaslentzako hor pista asko jaso ditzaketela, eta azkenean batzuetan baliabide falta dagoela, baina beste batzuetan ere agian ez ditugula ezagutzen dauden baliabide guztiak, eta Galtzagorri baliabide oso ona da. Bikai Mikel, esango dugu gehiago irakurri nahi duenak, gehiago jakin nahi duenak, jodezala amasei horriko larunera. Egia esan, interesgarria da, maingurua bera, gauza interesgarria asko kontatzen dituzte, eta aztertzeko eta zer pentsa ematen duelako. Beraz, bai larun hau eta baita aurrekoak ere, larunen, argia.eusen kontsultagai daude. Eskerrik asko, Mikel, azalpen hauek emateagatik. Eskerrik asko zuri, Gorka. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.